Ez jender, zen moduz? Ez aitor, zen lanzagoz. Ondo, zu? Ondo, beba. Prest? Bai, noski. Baurera orduan, ez? Koaz. Bueno, azteko, nor da Ander Añibarro? Ba, bueno, Ander Añibarro da Laudioko gazte bat, eta beratzi urtuko gaztea, erizaina, bai alor pribatuan, bai alor publikoan egin, lanean egin duena, eta bueno, azken goko urte, eta 2015-etik ona, pues, politikan zin, Laudioko zinegotzia, bai aierako kuadrilako presidenta izan naz, eta 2017-etik ona, Eusko Jaurlaritzako gazteriako zuzendaria izan dana. Bueno, zein da EAJ-aren udal programan, ba, proiektu nagusia edo ideia nagusia? Bueno, guk aurkeztuko duen programa, 70 ekintza baino gehiagoko duen programa da, eta hiru ardatz nagusetan banatzen dana. Lehenengo ardatza izango litzateke herria eta bere auzoak. Gure ustez, auzo guztiak garrantzitsuak eta pisu berbera daukate. Bai zerbitzu, bai azpiegitura duinak izateko aukera daukate eta horri horretan lan egin behar dugu. Bigarren ardatza izango litzateke pertsonak helburu. Pertsona guztiak garrantzitsuak dira guretzako. Alde bat, bai gazteak, bai nagusiak, bai helduak, bai ezintasunen bat duten pertsonak. Eta ezin diegu lepoa eman. Horrexegatik politika berritzaileak jarriko ditugu alor sozialean. Hirugarren ardatza izango litzateke ekonomia eta enplegua. Guretzako oso garrantzitsua da pertsonen egoera eta beraien ekonomia. Kasu honetan, dauzkagu hainbat enpresa geure herrian, laguntza behar dutenak eta pertsona, batez ere pertsonei zuzendutako laguntza. Eta horrexegatik, horren alde egingo dugu Laudioko Garapen Agentziari eman beharreko laguntza guztiak eta bermatu behar dugun agentzia hori errekurtzu guztiak emanez. Eta noski baietz, beste hainbat eta hainbat proiektu martxan jarriko ditugu eta ez ditugu ahaztu behar, adibidez Laudioko antzokia, musika etxea, Zubiko etxean behar dugun liburutegia edota Laudion dauzkagun aparkaleku falta horiek martxan jarriko ditugu, aparkaleku berriak edota hainbat eta hainbat ekimen Laudioarrak beraiek guri esandakoak. Are gehiago, Laudioarrak eskatzen digute bai Laudioko zerbitzuak eta Laudioko garbiketa errefortzuak egitea eta egingo ditugu. Gazteentzako politika berriak ezarriko ditugu. Helduentzako Euskadi Lagunkoiako programetan sartuko gara eta noski bebai hainbat eta hainbat proiektu, adibidez, saneamenduaren proiektuak ezarriko ditugu, ez bakarrik zentruan, baizik eta bebai, auzoetan eta bermatuko dugu beste gobernuekin eta Eusko Jaurlaritzarekin eta Arabako Foru Aldundiarekin Laudioko eta Nerbioi ibaiko depuradorak egiteko. Ondare kulturala bebai guretzako oso garrantzitsua da. Arrueren kuadroak eta arruek egindako kuadroen bizibilizazioa Laudion martxan jarri beharko genuke zeozer horri buruz. Eta horretarako proiekturen bat badaukagu. Geure hizkuntzaren, hau da, euskararen hitzen, Laudioko hitzen hiztegi bat aterako dugu. Geure ritoak, geure mitoen eta geure ondare kulturalaren bilketa bat egingo dugu eta udaletzetik bananduko dugu herritar guztiei beraien ondarea eta beraien kulturako patrimonioa dan liburuzka bat izateko eta ezagutu dezan zer da Laudio, nondik datorren Laudio eta zer da Laudioren ondare kulturala. Eta euskarari dagokionez zer proposatzen du EAJ-ak? Bueno, guk hau oso argi eta garbi daukagu. Euskarak gure hizkuntza da, koofiziala da eta orduan eskubide linguistikoak bermatuko ditugu, argi eta garbi, eta eman beharreko pausu guztiak eta egin beharreko politika guztiak egingo ditugu eskubide linguistiko guztiak bermatu daitezen. Eta bebai, noski, bermatu eta eman daitezen Laudion. Eta bukatzeko, zergatik hautatu behar du Laudioarrak EAJ-ko zerrenda eta zehazki Ander Añibarrok bideratzen duen zerrenda? Bueno, kasu honetan gure zerrenda nere ustez, zerrenda potente bat da,
proiektu oso interesgarri bat daukagu, Laudio berpiztuko duena, Laudio mugieraziko duena, eta Laudio 4.0 horretan jarriko duena. Eta horrezagatik, geure ustez, eta neure ustez, noski EAJ bozkatu behar da.